Kaixo lagunok, gu Izurri delako ikaslea gara, eta gaur bitxerrikumearen antzerkia egingo dugu. Espero dugu asko gustatzen. Kaixo, ni Maria naiz, eta antzerkia honetan 8 eta 10 izango naiz. Kaixo, ni Jon naiz, eta antzerki honetan txerrikume handia izango naiz. Kaixo, ni Einar naiz, eta txerrikume txikia izango naiz. Bazen behin, ama bat eta bitxerrikume batzuk ama eman ziola bitxerrikumeari dirua. Txerrikumeak, zer nahi duzu? Dirua emango dizuet zeren, ja handia zarete eta etxe bat egin behar duzuen. Eta hori, Eskerrik asko. Ni hemen egingo dut, eta Lastoizka eta Lastozkoa izango da. Nik hemen eta Harrizko etxea egingo dut. Jazta, bukatu dut. Nik ere da. Eta txerrikumea etxeak bukatu zuten. Bat-batean otsoa agertu zen, eta tok-tok egin zuen, baino ez zioten esaten ezer bakarrik ez dutela atea irekiko. Orduan, hotsa apurtzen zuen eta etxea apurtu zuen. Etxe bat dago. Tok, tok, tok. Hor da, Otsoa naiz, ireki atea. ez dizut inoiz irekiko. Apurtzen dut, eta etxea apurtiko dut. Zer gertatzen da? Alaia, otsoa etorri da eta apurtu dit etxea. Etxe bat dago. Tok, tok, tok. Nor da? Otsoa naiz, ireki atea. Ez. Apurtzen egingo dut, eta etxea apurtuko dut. Ez da apurtzen. Tximineatik eskalatuko dut. Alaia, jarri zua. Bale.